Ni Nikola Sarustiza naiz, Zumarratikan nator, eta lehenengo urtea taldean. Ba, lehenengo oroitzapena igual mendiko bizikleta batekin, ba, Zumarrako eta inguruko mendik bisitatzen mendikoakin, eta hori, momentu horiek. Konstantea. Nena metxa, igual, txirrindulari profesionala izatea eta hori izango zen nena metxa. Bai, ba, taldea, kanpotikan, ikustezu gauza bat kriston handia, kriston infrastruktura handi batekin, eta ikustezu referentzi bat dala kategoria horretan, eta hori taldea handi bat. Ikusten hon talde hau nahiko herriko ala, oso familia bat bezala diala, eta horregatik. Ondo, pixka kabroiaia, baina ondo. Asko espero nuen eta hola, sike, ena izarritu. Ba, zueldiako gehi esan da, ba, niko gehi tagoz esateitu.